Beraz, Plazido Domingo ere zautuko zenuen? Bai, alkarri genuen geha, eta txikitan hemen oten zen hemen gure dendan. Nolakoa zen Plazido Domingo txikitan? Nahiko zizan, Baina oso famoso, honen aldamenean ibilin bihar, porque eres importante. Goenkalera deitzea erabaki zenuenean, alze egiten seme alabek hori asmoa zenuenik, edo inori zuei izi zuen ezer esan? Ez da bez, zantzan aurren gontizia, ETB-a deitu dut, ETB-a deitu dut, bale? Eta hurrengo esan zan Goenkalerako hartu die. Itziar! Noiztik ezagutzen duzu Itziar da? Oindala urte bete, eta bikoteak noiztik zarete? Guk badakagu sentsazioa nolabait, eta batez ere film luzeetan berarekin batea hasi gehala. Orduan horrek emate du baita ere konfiantza bat berari edozein gauza esateko, ez? Eta batzutan igual gehiegi, ez? Bizitza etengabeko bizipenen bilduma da. Eta argazkiak une horien oroigarriak. Euskal Herritar ospetsuen bizitzaren errepasoa, 6 argazkitan. Hemen gabe 3 anai-arrebak. Bai. Ibon, Benite, eta ni. Bai. Eta hementxe kale honetan, Getariko Elkano kalean, jaiotakoa zarete, ezta? Bai, ametxe gazo ginean, hor, Seian. Bai. 39an, gerra ostean jaiotakoa zara? Bai. Urte horra benetan. Bai, ala mintzan. Zuek largonekoak zarete hemen Getarien? Bai, Zer dela da? Nei behituta zenik esan ni largonekoan aizenik. Hoxe ba. Baina ez, gure aitonako txakoak oso handia zian. Altua zian, horitekan ikusten deitzen duela largonekoa, porque guri behituta zenik esan. Aita Agustin, Agustin, harakina zen, ezta? bai. Eta hementxe bertan zeukan harakindegia? Bai, harakindegia zeuna hor. Xagu da ontok izan. Hori izan. Eta hemen edukagun denda. Hauzen denda. Ze saltzen zenuten dendan? Orduan danetik saltzen zen hemen. Aita hemengoa zen, eta ama Justina ostera Mutrikorra. Bai, hori Mutrikorra zen. Zer egite zuen, harakindegian lagundu, ala... Danetik lagundu ez lana nahiko intzon gure amak. Lan asko indoko emakumia esan gure ama. Oso desberdina ziren, euren artean, gurasoak? Bai. Aita nerviosugo zan, klaro, gradueran asko pasatakoa. Eta, egio, klaro, etorri eta etxe danare bendirik gabe, hipotekauta danak, eta hau danatzea izotzen, bai. Eta ama langilea, oso langilea. Eta Amona Balbina zein zen? Amona Balbina, bai, gure umientzako Amona izan zen. Niretzako beste izeko bat bezala, zango zen. Gurator zen gure etxea nitxik nitzala, nizaitzea otor zen. Eta beha Zumaiarra zen. Gurekin bizi izan zen beti, 82 urtekin nintzen. Bai, nire itxien nintzen. Aita ostera, gazte samar hil zen? Bai, 63 zituen. 63, bai, gaztia. Itzein dezagun orain, Anai Arreben inguruan. Horra saltzen den sarrena, Ibon zen. Ibon zen. Eta hori ere oso gazterik hil zen. Bai, hogeta zen ustekin. Zer gertatu zitzaion? Gaixotasun bat hartu zuen. Usten dugu zean zeola, soldau zeola. Garko egunean segurozko libratuko zen. Zendatuko zen ipetatzen dut. Kultxurdonetako zeakoan zendatzen dira. O transplantiakin, o dialisis, o gauzakin, orduan etxean. Hala ere, aparejadore ikasketak egiteko gai izan zen? Bai. Azkeneko urtia zuen, baina azkeneko esamin eta ezin izan zuen jun. Eta zure gurasoek aurrez ere izan zuten beste kolpe latz bat? Bai, unbe txiki bat. Bai, ura ez tegit, 15 hilabetekin hiltzezakoen. Eta horri ere izen berbera jarri zioten? Bai. Horregaitik esango zuen zure aitak izen madarikatua zela hori? Bai, esaten zuen, esaltxo bildurrek ematen, Ibon jartzia, berrez, bai. Benite zure aizparekin oso lotura berezia izan duzu beti, zuk txikitan? Bai, porque gaztetan alkarken ibiltzen ginen asko. Osea, kuadrilla bezala. Ez aizpa bezala bakarri, baizikan kuadrilla bezala. Eta, klaro, oan bizidan eman izan. Bai, aleman batek maite mindu zen? Bai, tontogra. Hori.
Baina hala Eta Alemania ere, gutxi. egunero hitz egiten omen duzu elkarrekin, ezta? Egunero. Honet hori baino lehen hori itxeiten jarnerekin bai. Deitu dit, eta beha gaine demora galto zirit, porque ja ordordi bat pasa egiten dugu izketa. Ordordi bat pasa. Ego berandu ibili nahi. Da, uste dut, Getariko berri, zupaino hobeto dakila, naiz eta Alemanian bizi. Dei matizkin notizizak, porque deitzen dio beste lehenkuso batei. Gero beste laun badaka, mehin pastelizia daka. Beak esaten dio, oneloko hau pasadat, oneloko hilat, oneloko... Beha kontatzizkeit. Hitz egin dezagun eskola garaiaz, 6 urterekin hasi zina, ezta? Ene okortzen ordan, ze edadekin hasitzen gina, baina bai, pitzatzen da baiat. Eta zer zen gehien gustatzen zitzaizuna? Nei, matematikak. Kontuak eta sumak eta restak eta raiz kuadrada eta gustatzen zaten, bai, asko gaine. Uste dut, 16-17 urterekin, frantzesa ikastera joan zinela, ezta? Bai, Baionan junginean. Korregizo batea, ordan deitzen zen el kurmenaje. Eta egiten duen goizian kuartuak eta txukundu eta egin, da gero arratzalde guztia, eskola. Pepita Enbil ere zautu zenuen, abeslari famatua. Bai. Ozean, aiten enguzua. Plazido Domingoren, ama. Ama. Beraz, bai. Plazido Domingo ere zautuko zenuen. Bai, alkargen ongea, eta txikitan amen oten zen, amen gure dendan, orduan ezautu gendu zen, aurrenengo jostallo plastikozkoak. Kartian amen etzian zatu eta amen oten zian gure mostradorian, launak eta tortzen zian, da jolasian hasekin. Bai, Eta, ezautu bai. nolakoa zen Plazido Domingo txikitan? Nahiko ziozan, Bueno, umedana bezala, pizka trabizorea bazan. Bai. Are gure amonan nialo egiten zuen. Eta, claro, travieso eta gure amonak eta Placidín. No rompas la ventana, que después no se puede coser. Hementxe gaude, garai bateko zure Gure denda. mercerian, eta aldamenean, Romana, aurrez aurre beste denda bat. Bai, zer saltzen zenuen, Romana? Saltzen gendun danetekan. Bodegara euki gendun, zagardua, txakolina dana saltzen gendun. Eta, asko saltzen zen orduan, txakolina eta... Asko, txakolina bai. Benizka txikita zian, eta bete honea etortzen zian, gure bodega. Elkano kalean sekulako movimentu egon zen garai hartan, Bai, ezta? garai hartan Dena asko. dendak, tabernak Bai, eta... asko. Eta bar. Eta gero Oraingo mainelak aldian etortzen asko. zian, mainelak asko etortzen zian, azarretar asko biltzen zen itxasuan, eta bodega jende asko biltzen genuen. Ziakosten nahi asko, sekin kandelen espermak etortzen ginean. Elaizatik Eleizatik hartu, kandelak eta zuten zituen, eta gero gure etxeak karamelo bilatu. Zenba denbora kusi gabe. han Mari Jesus Sicili. Jesus! Zemos! Hau Sicilieneko Mari Jesus. Bai, Hau da Sicilienekua. Hau Poitonekoa eta ni Larronekoa. largonekoa. Hemen danak inguruan. Da, irurok Titulu dira. denda zenituzten hemen, kale honetan, elkarren gandik gertu. Goitikan, amen, danak... Eta zure dendan, zer saltzen zen, makizuz? Gu komestibilia. Bai. Komestibilia. Oso ondo arreglatzen ginean. Bai. Gu geu etreten ginean, geure era. Bai, zerik etxenean, ertentzen gendun dendan da. Itxian, zinia gustatzen zizakon ba, zinia. Eta zineko revistak erostegin duzen, baina bi. Bat nik eta bestia beak. Cine Mundo, eta fotogramas. Eta egiten duen, nik erosi, eta nik lehetzen nuenean behiman. Eta beak erositzen zuenean, nik bai. Gehor petrilian jartzen ginean, eta esate ginen, aizan, Ruben Rojo, hau den mutil polita dana. Eta bestia naia, honei gustatzen zizaion, Gustavo. Eta nahi Ruben Rojo. Zer gati jo? Amezea poli bazakan. Hau den mutil beret, aizan, pentsazan, nesko horrei lagaintzeon. Ese mundo teníamos. Ese mundo infantil, o no sé. Agentziak esaten kontak esaten da, Errol Flynn da, toda esta gente, Elizabeth Taylor da. Orduan, urrunekoak ere bai, Hollywoodekoak ere bai. Torre letreten hitz ginean. Sonda, hau da Rozkun sonda. Zinezalean zineten bio. Oso Kantatzen eba, eta. Konbenientiek etortzen balde maziane, komer jaketean, urrengo unean, bagin askio kantak, eta artistena, hausan teatro egiten da. Dantza. Eta, kantaren bat Hau gogoratzen duzu? presentadora. Orduko kantaren bat edo? Rosa de Alejandría, eta no sabes cuánto te quiero, Rosa del alma mía. Sin tu querer yo me muero, quiero besar tu boca. Tu boca que ya no es mía, quiero morirme en tus brazos. Mi Rosa de Alejandría, eta hau eroriten zan honela. Eta feliz, hola zenate. Itziar, lehen getarin batek esan dit, Mai Jesusen ama ere oso celebrea zela. Beraneante batzuk etorri zian, beraneante batzuk
Pamplonatika. Eta oso klientia zian da. Torre zian da, hola, que Cecilia, ¿qué tal está usted? Ah, pues muy bien, muy bien. Y, uy, pues qué maja ha venido usted, ¿eh? Nerea Maquetacita. Mire, le voy a decir una cosa, está usted mucho mejor que el año que viene. No me diga, gracias, gracias. Eta gure aitak esate zuen, gure aita aldamenean da, guane errazan zion honek, ze, are igual zitzaiolako gustatuko. Eta gero berriz, torri zitzaion beste bola bat, eta esate, otra cosa le voy a decir. Y además se conserva usted como un bacalao. Como un bacalao eta así. Nola zen, flakua, hori zantzen da, ez zen ofenditu. Gazte denbora zema parre egin dagoa gote zarete zuen. Buebillo, kantatu eta parreta, Eta, bueno. zea, juten gainean, Benidorren da sanginean. Benidorren. Han bilatu zuen honek erdi nobizio bat. Erdi nobizio bat. Erdikak gelditu ginean. Erdika bakarri? Zer falta zuen, ba osoa izateko? Ez zan, kubanoa zan. Kubanoa? Ez, nola zan? Kolombianoa? Kafia hori, kafia. Eta nik izan nio. Oye, martxosoak izaten dira, Qué café más rico, nik izan nio. Qué café más rico. Cuando yo tomé café, me voy a acordar con usted. Topaz, nis palix, erantzizian. Y con usted, nola zan? Yo, sin embargo, de usted me acordaré siempre. Bai alde zuri izatea, zertain. Hori esan da, erdizka gelditu? Erdizka gelditu, eta gero kamariro nola zaik. Hasi zan zea, zarandunga. Zarandunga, Zakan mantal bat, eta atzien zakan lasua. Eta bere lantzak izan, landunga eta izan bere zeak inda, guebila, honen aizpata dana. Sintak eta danak onela zituela eta zean da, eta ai, nire ze hori, kafezale hori, bueltak hark izabileen da, gu parra inda. Así hemos andado, siempre, muchos años. Bai, gaztetasun hona, nik utzeko recuerdo hona azkar, gure gaztetasun bezala. Beste baten berriz honekin da, hangin hemen lauan da, hau pasan da, aizan hori goen kalekoa dene, eta bate bestiek izan nahi da, bai, nipa etxusten dut eta. Berriz pixka eta aurreo junda, beste batek berdin. Eta esan honek, aizu, hau da goen kalekoa eta ze, baina nik zehatzen dute, nire honek representantia, zehatzen abale mazo. Zue jakin? Da izan, ja, gai denen da, aurrea. Baina oso famosua, honen aldamenean ibilin bihar, porque eres importante, Eta guan inditun pelikula danake aurrenak usten.